Honeik, bueno, hemen daukadaznik lau seme alabak. Hau txikitzu hau, oin, metro bat 95 dekoz, txikitzuenak. Eta oin, hemen Begoñateko bere besoetan. Eta oin dala urte mordo batetik onantza, badakie, lehen etxean egusan hemen bai, baina gero eskondu ala euren etxeetara joan direnean bardin, ohitura berberaz jarraitzen dugu, 10etan egiten dugu 10etakoa, guk hemen. Da, alan da guzti deitxu bat egiten dutzegu, etorri deitezan, baina deitu ezarren etorri egiten dira, useinera edola, ez dakizela handatozen. Eta gustuko dabe, eurek, seme-alabak eurek esaten duztie, ohitura honi eziozu inoz eitxi. Aste barruan, bai, telefonoz eta horretara bai, berba egiten dugu, baina ez gara ikusten. Eta asteburuan, behintzat, hortxe ordu bete, gehien ordu terdi egiten dugu, Eta gaur be, hortan txegabiltz, nahiz eta beti danak ezinezkoa izaten da betortea. Ez da torrena etorriko da urrungo batuen, eta Holanda. Zein da zure espezialidadea? Behar bada, andraskoak gitxien gure dabena egitea. Behartzua dalako. Eta izaten da, buztienak izeuta, eta beste horretiko zereginak. Bai, gero txipiroiak ebintea, tinta baltzean, bai, kinpuleaz bai, eta horrelako, dozen erdi bat gauzaitxu edo lan, baina, gozo bai itxureaz, danak baloratzen dabe, hori izaten dabe intzat, eta platera garbitzen dabe ondo. Euskal Herrian sasoi barria bizi dugu, bakea heldu dala emoten dago behin betirako. Nik uste dut 2011ko urriaren 20an, hain zuzen, zoragarrizko eta amestuten gehenduan oinarri bat iminizala. Oinarri horren ganean eraiki behar da, orain guztion arte, bakearen etxe hori. Eta ez da izango epe laburrera, apurka-apurka. Zeren eta makine bat herrikidei, nik uste dut sanean gorrotoa sartu jakiela. Eta hori ez da geubetiko isera kentzen. Zure esanetan eta zure bihotzean badago gorrotorik? Ez. Zoriontzu sentitzenaz, barrura begira, ze gorrotoaren hasia nire barruan ez da erne. Eta erneko bez, neu buru esano daukadan artean. Inori, nahiz eta gauze asko ez deko da zahaztuteko, inori ez deutzet gure esopa kalterik. Non gure du txokolatea? Danok! Zelan goitita da, Juan Mari? Batez beharonpia Hombre, ikertxu! Azarra dituzue? Batzutan bai? Aita moduan, zelan goa da? Aita moduan serioa esan dure hemendik, baina bueno, nik gehien azpimarratuko naukena da balore dun persona batela. Eta hori gaur egun batzutan ez da asko topetan. Bai, aman kasuen eta aiten kasuen be bai. Gau bero? Aititen, beste berron urte barru erame bai ez? Beste berron urte barru hori bai. Hori dinoz, bazkiten hasten garenean, nik aitearen egiten dut beti, eta aitearen errezeo arte, errezu laburri egiten dut, beti. Baina errezeo arte ez da bazter itxaten. Da orduan egiten dut, aitearen zeimean da Espiritu Santuaren izendean da, bai? Eta esaten dut, bueno, honekin da beste 200 urte barru bolan txegon gaitezala. Da Begoñak esaten dut beti, lartxu ez da izingo. Da, bueno, handerrek horrek iti dino, beste 200 urte barru beholan, dino, handerrek.